Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Diputatu Miren Josu Aristondok, bosteko 12 erakusketa ibiltari aurkeztu du Basauri, Leioa, Arrigorriaga eta Getxon izango den erakusketa. Aurtengo edizioan parte hartuko duten artistak Lourdes Vicente, Juan Sagastizabal eta Iñaki Bilbao dira. Erakusketako komisaria Hilario Mozo da. Bosteko erakusketak euskal artista plastiko ezagunen lana zabaldu eta ezagutaraztea du helburu. Adibidez, aurreko urteetan, besteak beste, Maripuri Herrerok, Mertxe Olabek, Pedro Txillidak, Nestor Bastarretxeak, Jesus Mari Laskanok eta Dora Salazarrek hartu dute parte. Miren Josu Aristondok adierazi duenez, artisten eta erakundeen arteko lankidetza oso garrantzitsua da. Izan ere, inoiz badauka balioa elkarlanak eta gastuak denen artean partekatzeak. Oraintxe dauka balioa, nabarmendu du Aristondok. 2012an erakusketa Basaurin hasiko da. Ariz Dorrean egingo da iraiaren 5 urriaren 3 arte. Handik, Kultur Leioara joango da, urriaren 4 azaroaren 4. Jarraian Arrigorriagan egongo da azaroaren 6 eta amaitzeko Getxora joango da, Torren egoitzara, abenduaren 4 eta 30.